Martin Bertso, osoak erdi, erdiak oso. Martin Bertso eta Mari Motots azken honen etxean daude. Logelan, Mari Motots ohean etzanda. Mari Mototsen eskolako lagun baten gurasoek banatzea erabaki dute, eta Mari Motots pentsakor dago. Osoa zena, bizulo, dio Mari Mototsek. Eta Martin Bertsok, egizulo. Osoa zena, bi erdi, berriro ere Mari Mototsek. Baina Martin Berrek buelta eman nahi dio egoerari. Mari Motots alaitu nahian dabil, eta hala erantzun dio. Paregabeko bi galtzerdi? Gauzak beste modu batera begiratzeko ahaleginean jarraitzen du Martin Bertsok. Bi etxe eta bi ohe. Galtzerdiekin ere gauza bera. Zenbat kolore? Naiz eta gurasoak bereizi? Beti berezi, jarraitzen du Martin Bertsok. Banaketak banaketa, gurasoak beti guraso dira eta. Mari Motots jabetzen hasia da Martin Bertsok luzatu nahi dion mezuaz. Bi erdiren ordez, bi oso. Eta Mari Mototsek erantzun, orain bai goxo.